Gabon eta ongi etorri, ziberbullyinga eteteko ekin kanpainaren baitan egiten ari garen saio berezi honetara. Telebista publikoan gaude gaueko 11 eta 15 minutu dira. Ziberbullyingak aurpegi asko eta asko ditu, horixe erakutsi digu Marti Hilda telesailak. Txantaia, suplantazioa, baita irainak ere, horiek denak telesailetan soilik gertatzen dira, fikzioan soilik gertatzen dira, ala errealitatean ere ematen dira. Hori da gure gaurko galdera, hori erantzuten saiatuko gara aditu talde oso batekin. Eta gaurkoan bereziki hau eskaintzen dizuegu. Gaurkoan Euskal Herrian diren Marti batzuk ezagutu ahal izango ditugu. Iban Garzia, Mei Arregi eta Joldi Beristain. Besteak beste, urtetan jasondako jazarpena kontatuko digute hemen. Asteragoaz. Gurekin dira Tamara Martínez, gizarte langilea. Gabon. Gurekin ere Alexander Rodríguez, psikologoa eta orientatzailea. Kaixo. Kaixo. Eta Esti Linares, Deustuko Unibertsitateko gizarte laneko irakaslea. Ongi etorri hiruroi. Galdera sarreran bota dugu eta orain hirurei luzatzen dizuet. Marti Hilda telesailak kontatzen duen hori, fikzioan soilik gertatzen da, edo errealitatean ere egunerokoan ematen dira suplantazioa, iraintzea, esklusioa? Bai, ematen dira, bertan ikusi egin ditugun hainbat, errealitateak bai ematen direla, egia da eta geuden, komentatzen. Badauz gauza batzuk igual, askora joaten direnak, eta hortatik ez dela guztiz, errealitatean edo nerabek ikusten duten errealitatea, baina ematen diran gauza asko ikusi egin ditugu bai. Bai, iritzia berdina da, azkenean telesail bat da, fikzioa da, baina, zenbait errealitate batzuk agertzen dira, eta, horiek behar bada ez egunero gertatu daitezke, eta uste dute, interesgarri izan daitekela hauek begiratzea, baina kontuan izan da guztia batera gertatzea nahiko zaila izan daitekela ere bai. Ikustu dut hau realitatea da gaurko egun ikusten dugun, azken finean aste honetan zehar ikusi ditugu ja bideo batzuk, pasaden urtean be ikusi ginituen, orduan da eguneroko gauza bat normaltasunez. Batzuk hartzen da beten, azken finean momentu baten norbaiti egin diote gauza honiek. Eta gero eta hurbilago dauz, eta gero eta kontuan dizibili behar gara be. Eta fikzioa izatea gustatuko litzaiguke, baina ez da fikzioa. Aste honetan bertan gertatu da Bilboko Txurdinaga auzoan. 13 urteko ume baten kontrako erasoa izan da. Hemen ikusten zuen irudi bat, sareetan zabaldu den bideoaren irudi bat. Bideo horretan ikusten da nola belauniko jartzen duten umea eta 2 ostiko ematen dizkiote aurpegian. Ertzaintza ikertzen ari da bideo honen atzean zer dagoen. Honen moduko edukiak oso azkar zabaltzen dira. Zergatik egiten dira biralak, Esti? Egiten dira biralak zen eta azken finean gaude momentu baten non bideo argazkiak oso azkar pasatzen diren eta ez gara eten eta ez gara gelditzen. Askotan ez da, gelditzen didate, ez da, zergaitik egiten dira horrelako bideoak, zer bilatzen dute, ez da, o zer dagoen atzen. Azkenean danak grabatzen dugu, danak ateratzen dugu argazkiak, eta lehen ez da, hau da indarkeri demostrazio bat, eta da botere demostrazio bat, eta botere demostrazio horretan, baita ere jolas horretan dago grabazioa, ez da, eta hortatik horrezagetik normalean ematen da. Eta zergaitik hain azkar, zen eta oso azkarra dagoelako orain gure bizitza, ez da, eta interneta da azkartasuna bera, eta hortatik, ja behin ez da, hori zabaltzen denean leku baten edo ez da, talde baten, hori oso azkar zabalduko da, eta gainera, egia da hemen gertatu egin zen Txurdinagarekoarekin izan zen, alde batetik egon zen pixka bat errebindikazioa da zer gertatzen ari den eta hori bizibilizatzea, eta bestaldetik, baita ere badaude beste pertsona batzuk, hori pasatzen dutela, bakarrik morboagatik, ez da, dala, begira zer gertatzen da. Tamalez, Txurdinagakoari beste kasu bat gehitu behar diogu. Hori ere duela gutxi gertatu zen, 2021ko irailean erandion. Orduan neska talde bat izan zen, beste neska bat jipoitu zuten. Eta bideoa grabatu eta hori ere birala egin zen. Jakin ere jakin genuen ez zela lehenengo aldia. Ziberbullyingaren aurpegirik latzena erakusten dizkigute irudi hauek. Bideo hauekin, Tamara, Alex, zer geratzen da agerian? Nik uste dut, igual Alex ez dakit nirekin egongo zaren, ontxe mutilok bizi dira interneten bidez. Azken finean, ez badut kolgatzen ez dut egin hori.
Ez da gertatu. Hori da, ez da gertatu. Ez dut, ez dakit, importazio hori egin dudanarekin. Osea, ez dut ikusten nola jipontzen duden. Pertsona hori niretzat berdin zait. Osea, da despojo bat bezalakoa. Osea, nik egingo dut, gustatzen zaidalako beste edo, ez dakit, gustatzen zaidala edo, dominazioa edo horrelako gauza lehen hitz egin dugu, dominazio bat bezalakoa dela. Nik horrela ikusten dut. Azken finean, ez badut kolgatzen ez dut egin. Azkenean, boterea hitz egiten ari gara, bai? Boterea lortzeko, materiala behar dut, ez? Beste erakusteko. Bestela nola lortuko dut boterea? Nola egongo naiz besteen gainetik, ez? Bai, jipoi bat eman diot pertsona bati, baina hori nork ikusi du, bai? Nork esango dit, oso ondo, merezi zuen. Horregatik, banatu behar dugu, bai? Elkar banatu egiten da. Erandioko kasuak eta baita Txurdinagakoak ere erakusten digute noraino iritsi daitekeen muturreraino eramandako ziberbullyinga. Baina Marti Hilda telesailak erakutsi digu forma asko dituela ziberbullyingak. Zerrenda bat egin dugu horrekin. Ziberbullyingaren formak izan daitezke mezu bidez iraintzea edota sare sozialetan norbait baztertzea. Baita ere argazkiak baimenik gabe atera eta hoiek zabaltzea edota bideoak baimenik gabe atera eta hoiek ere zabaltzea eta ordeztea ere izan daiteke ziberbullyinga beste norbaiten identitatea hartzea. Bullyinga betidanik egon da hor, baina orain gehitu diogu ziber hitza. Eta ez dakit horrek ez ote duen amplifikatzen arazoa. Bai, noski, ez da, eta azken finean, lehen aipatzen genuen, daude, ez da, hainbat faktore, ez da, eta faktore horiek egiten dutena da, mina areagotzea, ez da, pertsona horren edo jasotzen duena. Alde batek da, azkartasuna. Oso azkar mugitzen dira, ez da, eta orduan, zuk ezin dozu, orduan gelditzea segertatzen den, eta ezin dozu kontrolatu, eta ezin da zara, ez da, deskonektatu, ez da, indarretik. Eta, une horotan jasotzen dozu, sufritzen dozu, eta gainera ikusten dozu zen eta oso simbolikoa da. Eta da, ikusten dozu, eta zuk zaude bai jasotzen, irakurtzen, eta atzutan baitare argazkin bitartez eta bideoen bitartez. Gero beste faktore oso garrantzitsu bat da, zabaltasuna lehen, ez da? Gertatzen zen leku konkretu baten, espazio talde baten, edo adibidez klase baten, eta klare, mina hor zegoen zen eta zu jasotzen zenun, ez da? Indarkeria eta zuk zure pertsonalki eta fisikoa zan. Baina orain, eske baita ere, izan alda fisikoa, baina gero baita ere jasotzen dozu interneten bitartez, eta jasotzen dozu, eta zuk zabede ez dakit, espazio horrein kanpo, baina jarraitzen dozu jasotzen indarkeria. Eta adibidez ez da, zaudetzen, eta da, momentu bat ezin dozula deskonektatu. Eta orduan zabaltasuna, eta gainera, asko, dauden pertsona asko hori, ez da, ikusten eta interaktuatzen, eta orduan ez da, ja soilik talde bat zuren kontra, edo batzuk betzuen kontra, ez da, jende arte asko, hor parte hartzen dutena. Aurrera egin aurretik zuekin partekatu nahi dugu pasadan astean Eusko Jaurlaritzak argitaratutako txosten bat. Eskola jazarpenari buruzko txostena da, eta hauek dira datuak. 2020an ia 1000 kasu aztertu ziren, 976 kasu aztertu ziren Euskal Autonomi Erkidegoan, eta horietatik 129 bullying kasuak ziren. Kasu guzti hauen, ia 40% lehen hezkuntzan gertatu zen, eta adi, kasuen 60% bigarren hezkuntzan izan zelako. Goazen ikasturteak alderatzera, ez, lehenago goazen beste datu esanguratsu bat ematera. Bullyinga jasan duten umeetatik 3 batek ziberbullyinga jasan du. Eta orain bai, goazen ikasturteen alderaketa egitera. 19-20 ikasturtea hartzen baldin badugu, 25 ziberbullying kasu izan ziren. Eta pandemiaren ikasturtean, 20-21 urtean, ikasturtean, ia bikoitza, 52 izan ziren ziberbullying kasuak Euskal Autonomi Erkidegoan. Kalera ere joan gara, gazteei galdetzera, ea zer dakiten haiek ziberbullyingari buruz. Errealitate hori ez da batere ez ezaguna gazteentzat. Engainua, suplantazioa eta mehatxuak erraz erabiltzen dituzten hitzak dira. Bai, ezagutzen dut ziberbullying kasu bat, duela urte batzuk niri egin zidatena eskolan. Eta, bazen bat, bullyinga egiten zidana eta pasaitza lapurtu zidan Twentiko kontutik.
eta han nire argazki batzuk jarri zituen. Ni ez dakit nondik atera zuten. Ez niri egin zidaten bullyinga, orduan nik defenditzen nintzen, baina kesi gorda, foka, obelix, eta ez dakit, ondartzaran joaten baginen, hori zure familiarekin egongo gara, baiena, ez dakit zer. Ezagutzen dut ziberbullying kasu bat, orain dela 3 urte gertatu zitzaiona lagun bati, eta neska bat pasatu zen mutil batengatik eta hasi zen Instagrametik hitz egiten rollo geratzeko, eta horrela, eta azkenean nire laguna geratu zen berarekin, baina mutila ez zen agertu, eta neska galdetu zen zergatik ez zen agertzen, no seke, eta 2 aste geroago edo horrela berriz ere gelditu ziren, eta benetan mutila, ez zen agertzen, ez zelako existitzen. Egunak joan ahala, neska konturatu zen norbait persegitzen ziola, eta joaten zen kaputxarekin eta guztia, eta azkenean denutxak egon ziren, juizioa eta guztia. Sinetxi ala ez, testigantza hauek oso erraz lortu ditugun testigantzak dira, kalera kamarak atera eta lortzen diren testigantzak dira. Iban, eguneroko kontua dira horrelakoak orduan? Eguneroko kontua die, eta bat izan gaur egun, gainea, sare sozialak gero eta indar gexo hartzen edian honetan ez, dano dauzkeu perfilak sare sozialetan gaur egun, baino gaur egun, duela urte batzuk, nire kasuan adibidez, ni 2011 urtean hasi nintzen sare sozialen munduen, orduan aizien esango dugu pixkat sare sozialak jaiotzen, orduan hasi ginen ikusten nola hor beste mundu bat zegoen ez, eta nina uzken 2011 urtean 11 urte. Iban Garzia, zu ezagutzen zaitugu youtuberra zarelako, etxe honetan ere ikusi zaitugu, komunikabidetan, eta beti zure alderik aurpegirik alaiena ikusten dugu, ez? Baina zure bizitzako momentu batean egin zizuten ikustea, bizitzea, zein den ziberbullyingaren aurpegirik latzena? Bai, eta Jose Gorrak ezaten baita ere hori klasifikatzea ziberbullying bezala ez, hitzek badauke bere potentzia hori ez, eta askotan kostatzen zatie bai, ala zan. Ni hasi nintzen bideo egiten 2011 urtean YouTubeen, 11 urte nauzken, eta klaro, orduen normalena zen, 11 urteko ume batek, futbolien jolastie, mutil batek, futbolien jolastie, bere lagunekin gehatzie hori ez, futbolien jolasteko, mutil normalak itxe zuten gauzek itxe ez, eta nien nintzen hola, ni desberdinen nintzen, niri gustatzen ziten, nire etxien egon, eta bideoa grabatzie, kamera batekin, klaro, orduen hori izan gauze bat, bate normala etzana, etzun inork itxen, gauza berri bat zan. Orduen horra hasi nintzen jasotzen, bai internetetik eta baita ere, nire inguruko jendien gandik, jazarpen bat ez, arraro izate hori, desberdin izate horrek, jendie emateo albideratzea, zuri kritikatzea, emate xola botere hori jendiei, zuri edo zer esateko, ez? Desberdina zehalako. Iban, eta zer esaten zizuten? Niri friki, hotzek esi ben asko, baita ere kritikatzen ziren, ni mutile gustatzeatik eta beti eukizenetelako, esaten bezala pluma moduko hori ez, marikon ez dakizer, eta karo, nik orduen ez nakin zertzan marikoi izatea. Eta niri kritikatzen ziren, marikoi izateatik nik jakin gabe zertzan hori, ez? Eta hor baita ere bai daula beste gai bat, ez? Eziketa hori guztian dola jasotzen dugun eskolan. Baina nik jasotzen ikun iruzkin horiek guztizek, nik askotan inekin zertzien. Kritika horien aurrean ze pasatzen zen zure burutik? Nik intentatzen duen danati paso ikie. 5 kanal baino gehiago ditu YouTubeen, dana borra guitzen itun. Endulako nahi jendiek ikustie, ni zertan nintzen YouTubeen. Nire inguruko jendiek ikusten zunien, ni kanal banaukela, niri molestatzen zin, jendiek hori ikustie, jendiek horregatik parre ikie. Zazken izan nik gauza bat, niri gustatzen zatera ikie. Nik etorkizun baten nahi nun, YouTuberra izen. Eta niri molestatzen zin, jendiek, zatik ikiet parre, benetan niri gustatzen zaten hori ikien zelako, ez? Eta borratzen ditun kanalak, 5 kanal borra unitxun, eta beste bat sortun beste izen batekin. Inguruko jendiek ez konturatzeko beste kanal banaukela. Beti konturatzen ziren azken finean, eta egun baten inun txip aldaketa bat. Esan, iruzkin horiek jarraituko beti iristen. Ze jendiek inbiri asko dauke. Jendiek guztu nien pertsona bat pozik daola, askotan inbirixati bakarrik, intentatzeu pertsona hori zapaltzie, zuk ezki hori mazadeu, ze batiz bat, askotan heiterrak, sare sozialetarako heiterrak, bullying hori ikigubenak, askotan nire pertsonak, inbiriz jositako pertsonak, behaien bizitzak guztua ez dauden pertsonak. Erasoien aurrean, gurasoei kontatu zenean? Ez. Ze nik enitzen atrebiu esatea
YouTubea bideo gizotzen itula, ze, klaro, ni jasotzen nun kritika hori guztia etxetik kanpo edo eskolan inguruko jendiekin, jo, esaten nun, igual ez da ondo, ez, itxaien ezen hau. Eta bildurren batezin, gurasoi esatie, ze orduen ez zagon ondo ikusite, YouTubea bideo gizotzien, eta nien ez errezan. Eta, klaro, ni jasotzen nun hori guztixe, nik gordetzen nun ere barruen, inorri ez errezan gabe. Iban, laguntza psikologikoa behar izan duzu, uste hau ganditzeko, edo lanketa psikologiko bat egin behar izan duzu? Egin behar izan ez lanketa psikologikoa ni neuk. Urte askokin, ze, lehen urtien jo nintzen psikologon gana, baina beste asunto batzungatik, baina izen die 5-6 urte, nun ni nire buruen ganako konfiantza oso garrantzitsua lortu dut, eta ni sare sozialai eskertze iso asko, zenik gaur eguna izena naiz sare sozialen gatik. Gaur egun kritika asko jasotzik ditu haindik, ze gero eta zenbakia handixo duki gero eta kritika asko jasotzik duzu, baina ja jakin dut kudeatzen hori guztixe eta jartzen ere aurrien pareta bat, kritika hori guztiak ez afektatzeko. Baina lan handixe izen da, Adin txikiko askok dute egun TikTok kontu bat. Zu ere, 11 urterekin hasi zinen. Uste duzu, ume horiek badakitela zer dakarren TikTok kontu bat izatea? Ez. Ze oso abariziozue da, TikTok. Bizita asko jasotzik oso azkar, orduan umeak baita ere, ikuste, wow, nire bideu dauzke 10.000 bizita. Ze ondo. Klaro, baina 10.000 bizita horien atzien, jende asko dago, iruzkin asko daude, eta behaixek ez die konstiente, ni editzen konstiente. Nik isotzen nuen, eta zama bizita, ze ondo. Baina gero datoz kritika asko, jende asko dago hitzekien horren inguruen, eta ez die konstiente, isotzen ben hori guztizezuk, publikatzeko botei ematzen zuzuz momentotik, kontrola galtzezu. Bideo hori, ja ez dago zure askoen artien, dago sarien, eta edozeinek, edozein momentutan, edozein tokitan ikusi leike. Bideo horren ganatik itzein, kritikatu, eta gero ez daude prest jasotzeko horre dakarren guzti hori. Eta ze paper uste duzu jokatu behar dutela gurasoek? Kontrol bat. Kontrola bai gurasuek eta bai eskolan baitare. Erakutsi nola bideo hori zure mobiletik, WhatsAppetik bidali, TikTokera igo, interneta igotezu momentutik, kontrola galtzezu. Eta zu kontrola galtze bali madezu, hor ja arazo badao, ze adin txikiku ezea, eta baimena askatu behar dixozu zure gurasoi azteko. Baina bai etxetik eta eskolatik jaso berko luketela eziketa bat nik jasoen unan ere denboran. Zer esango zenioke, oraintxe bertan, agian ikusten egongo da. Ziberbullyingaren biktima den pertsona bati. Laguntza eskatzeko, inolako dudagabe, eskolan, irakasliei, gurasuei, edo psikologo baten ajun, terapia ajun, ze laguntza eskatzie da, nik enun gauza bat, baina asko damutzen naiz, laguntza enulako eskatu, ze pixu hori guztia zu jasotzie adin horrekin oso gogorra da. Orduen, eskatu laguntza inolako arazo gabe, ez lotxatu, ez bildurtu, eta laguntza eskatze hortan dao gakue aurrea jarraitu eta hori superatzeko. Iban, mil esker, gaurkoan zure testigantza gurekin partekatzeagatik. Eskerrik asko. Ibanek kontatu duena, gazte bati gertatzen zaionean, izan daiteke presioa oso handia eta baliteke pentsatzea irtenbiderik ez dagoela. Horrexegatik, haien buruaz beste egitera ere iritsi daitezke batzuk. Marioren kasua da. Noaingo gazte bat zen 19 urte zituenean 2008an bere buruaz beste egin zuen. Familia kaskantetik Noainera bizitzera joan zen eta hortxe hasi zen jazarpena. Franziskok Marioren aitak kontatu didugu gertatutakoa. Mario empezó el curso 2008-2009, tenía 7 para hacer 8 años cuando en el primer curso que hizo en Noain. Pues eso, nos daríamos de cuenta con 8 o 9 años y bueno, al principio básicamente fue porque vimos algún vídeo, pues entonces creo que era en YouTube. Era alguien que lo tenía arrinconado, siempre respaldado con otros detrás, digamos, sirviendo de apoyo, ¿no? Sientes una impotencia, porque cuando tú a tu hijo le estás enseñando
que hay que respetar a los demás y lo ves en un vídeo pues que lo tienen arrinconado, no se llega a apreciar ninguna agresión física, pero bueno, el tema es que no hace falta, para hacer daño no hace falta hacer una agresión física. Se descubrió, se identificó un poco quién y demás, se habló con los padres y bueno, pues esos vídeos se borraron y ahí se quedó el tema. Llegó una época que lo notábamos, le costaba ir al colegio o venía del colegio pues como enfadado, ¿no? Pues le contestaba mal a su madre, se encerraba en su cuarto. Uno de los días que noté que llegó así, pues me lo senté en el sofá y hasta que reventó y pues me explicó que se metían con él, que le insultaban. Entonces, bueno, pues a raíz de eso se fue a hablar con la directora. Entonces en los colegios no había la conciencia que se está tomando ahora y poco pues nos dijeron que, bueno, pues que eran cosas que pasaban en la calle y que eran cosas de críos y nosotros lo empezamos a llevar a una psicóloga en Tudela y bueno, pues eso parecía que le iba bien y pensábamos que eso lo había superado, cuando en realidad lo único que había hecho era ocultarlo para no hacernos sufrir. O sea, porque él seguía sufriendo esos acosos y esos insultos, pero llegó un momento que hasta la psicóloga le decía lo que quería oír la psicóloga para dejar de ir. Sí que después del suicidio, pues cuando empiezas a investigar un poco y demás y coges el teléfono y ves alguna cosa, eso y bueno, y básicamente en la nota que dejó que él ponía que el acoso había durado hasta prácticamente el último año, vamos. Tamara, zuk bullyinga eskolan sufritu zenuen. Ez dakit identifikatuta sentitzen ote zaren Marioren historiarekin. Bai, azken finean nik heldu nintzen momentu horretara, baina nik argi bat ikusi neban, buruaz beste egin nahi nuenean, eta argi txiki bat ikusi nuen, eta buelta eman nuen. Azken finean, bai, buelta eman nuen. Zer egin zizuten? Niri batez ere hasi zen primariako igual 4., 5. kurtzoan eta DBH-ko 2. kurtzora arte, ze nire acosadorean nirekin egon zen kurtzo horietan zehar. Eta berarekin libre egon nintzen urtean, bere arreba egin, bere anaia egin zidan, urte horretan. Eta nik, azken finean zen zorra, puta, guarra, monstruo, nire izenarekin, no cambie, Llurena, Margarita 6 dedos, batez ere abestia, no cambie, no cambie, no cambie, ordu guztietan. Eta azken finean, eta gero irakasleek notetan jeitziera izan, nik ez naiz izan ikasle ona, baina notetan ikusi zen 8 asignatura suspenditu nituela, eta tontoa nintzela, esaten zuten. Tamara, itzuliz zara eskolara. Ze uste dut, eskolako leku bakoitza eraso batekin identifikatzen duzu. Bai, dutxetan adibidez arropa, frontoian ez asko, baina patioan batez ere koluna baten apoiatzen nintzen, azken finean, bakardade hori igual ez izateko hain gogorra. Nik eskina baten paretan geratzen nintzen eta bakarrik. Utzi, bakarrik. Orain, familiak, bullyingak kaltetutako familiekin egiten duzu lan. Sare sozialek nola okertu dute arazoa? Lehen hitz egin duguna da azken finean, ez esan duna, gero lau pareten, ikastetxeko 4 pareten artean geratzen zen. Eta orain, zeure etxea segurtasuna zena, orain ez da segurua. Sare sozialak eta horik
ikusten dituzu etxean be. Orduan, zeure logela, zeure etxea, zeure normaltasuna alderakatuta dago, azken finean. Bai, logelaren etxearen... Bai, segurtasuna ez daukazu. Eta jarraitzen dute. Tamara, zuk laguntza eskatu zenuen etxean? Nik esan nien nire gurasoei ateratzeko eta esan zidaten ikastetxe hona zela eta ez zidaten atera. Eta nik momentu baten klik bak egin nuen DBH-ko 3. kurtsoan irakasle batekin, esan zidana ez naizela ezer esango bizitzan, ez duzu ezer ikasteko, ez duzu batxillergoa bukatzeko, eta klik bak egin nuen buruan, eta esan nion, ospa, nik bizitza garrituko dut. Eta orduan, ontxe, 2. karrera nago ikasten, orduan ja ez naiz tontola. Zuk gurasoei kontatu zenien, beraz. Baina ez da, beste kasuak ez dira olakoak, ez Martiren kasua, ez Ibanen kasua, eta ez da ere Marioren kasua. Haiek zama guztia bere gain hartu zuten, ez zutelako familiak eskatu nahi. Zergatik biktimaren isiltasun hori? Isiltasuna izan aldira arrazoi desberdinengatik, ez da? Ikusi beharko genuke biktimario bakoitzean zer gertatzen den, nola ematen den, eta adibidez, badauz beti seinaleak, hori bai. Adibidez, eskolan edo institutuetan eta lan egiten dugunok bertan eta tailerrak ematen ditugunean, adibidez, bakarrik sartzen dutzunean gaia, ateratzen dira gauzak. Bakarrik, interakteratzen zarenean, adibidez, nerabekin ikusten dituzu gauzak. Denok badakigu nork den adibidez bakarrik dagoen apatioan, denok badakigu ez da, adibidez, ateratzen denean arbelean eta ikusten dozu besteak, ez da, barrezka hasten direnean, seinaleak dauz, baina hortatik antentzioa prestatu behar diogu seinalei. Baina egia da isiltasuna izan aldira arrazoi askorengatik, izan alda beldurra, izan alda lotza, izan alda baita ere, ez da, adibidez eskatzea, baita ere, zuk hori esateko eta izena ipintzeko, ostras, alduntze prozedura bat eraman behar dozu, Eta hau gertatzen zait eta hau da izena. Eta ez badeko zu, ez da, alduntze prozedura hori oso zaila da ipintzea eta ipintza zure gurasoen armen, jasotzen ari nauz. Hau, eta hau da gertatzen zaidana. Eta gainera gaude hitz egiten momentu baten batez ere, ez da, nerabeak eta txikirrak direnean, identitate prozedura batean zaude zera sartuta. Eta hortatik izenak ipintzea asko zailagoa da. Horrek dena komplikatzen du. Gurasok nola jokatu behar dugu horrelako egoera baten aurrean. Franziskoren beste adierazpen hau, Marioren aitaren beste adierazpen hau entzun nahi dugu. Como sociedad, creo que, tenemos que empezar primero por nuestras casas. Y creo que tenemos que bajar un poco este ritmo que llevamos y sentarnos más a menudo con nuestros hijos. Reclamo mucho la educación emocional como asignatura. Que habría menos acosadores y que el acosado supiera gestionar esas emociones que tiene internas, que no sabe sacarlas al exterior y que se comunicara y que pidiera ayuda. Es que se hable y que seamos conscientes de que mañana, ayer fui yo y mañana puede ser cualquiera. Edonor izan daiteke, dio Franziskok. Alex, gurasook zer egin dezakegu? Zaila da galdera, azkenean, konfliktuaren erdian zaude, batzutan ez dakigun zerekin behar dugun edo, baina nik uste Franziskok nahiko ondo, bai, adierazi duela zer behar dugun. Denbora behar da. Eta askotan, gurasoi asko kostatzen zaila ulertzea, umeak denbora behar dutela, beraien prozesuak dituztela ere bai. Eta, batzutan behar bada, nahi dugu lagundu, eta, bai, saiatzen gara, baina eta berriro, baina berra da justu horretan umeak ez du hori behar. Ni askotan galdetzen dut, edozein umeari, zuk zer behar duzu, bai, zer behar duzu. Behar bada ez daki, behar bada momentu horretan zaio zer bururatzen. Baina, galdera hori egitea nik uste dut oinarrizkoa dela, bai, eta gurasok beraien seme alabei, galdera berdin egin behar dite. Zer behar duzu nik egitea orain, bai? Komunikazioa, importantea. Bullying sexualari buruz hitz egingo dugu jarraian. Joldi Beristain aktorearen testigantza jaso dugu. Joldik eduki sexualeko bideoak eta argazkiak jaso izan ditu eta jasotzen ditu egunerokoan. Hona zer kontatu digu. Nik
normalean, igual gehien erabiltzen duan herramienta da Instagram. Normalean mezu pribatuetan gehien bidaltzen dena edo horrela dira mezu sexualak. Diranan nire figura edo orokorrean neska gazteen figura sexualizatzen. Denak dauka beti lotura gorputzarekin eta apur bat despertsonalizatzearekin, ez? Osea, bakarrik ikustearekin ez pertsona bat, baizik eta ez emakume bat, baizik eta hor figura bat, sexualizatua. Titi handiak dituzulako, edo argalegi zaudelako, edo gizenegi, edo ez dakit. Eta horrela irakurria izatea, gero ere zugan ditugu, ez dakit, eragina daukaz. Azkenean, hitza erantzunkizun bat da. Eta badirudi hori, sare sozialek ematen dutela zilegitasun hori, erantzunkizun hori galtzeko. Nire kasuan, niretzako egoerarik bortitzena edo gogorrena izan zen behin duela 2 urte edo horrela izango dira. Egun batean nirekin nuen nire e-maila eta heldu zitzaidan mail bat anonimoa. Mail hori zegoen eginda konkretuki mezu hori bidaltzeko. Irekin nuen. Eta heldu zitzaidan alde batetik nire argazki batzuk, zirela ni aktorea naizenez aspaldian ateratako saio baten argazkiak. Saio horretan nik 16-17 urte nituen, adingabekoa nintzen. Justo nengoen oso ume. Eta gero horren azpian bideo bat gizon batena masturbatzen bere burua. Eta ez dakit, pasatu zitzaizkidan gauza pila bat burutik, igual ez dakit ez da zelan azaldu, ez? Uste dut lehenengo gauza nazka, gero bai impotentzia, haserrea, gizon batek sentitzea daukala zilegitasuna. Olako zeo zer egiteko. Porque sí. Bola guzti horrek sortzen duena da ere bai, ez dut igoko argazki hau igual gero jasotzen duan mezua belako ez dakit, zelako titiak edo zelako ipurdia edo ez dakit, igo beharko nuken nahi nukeena. Baina, errealitatea gero ez da hori. Nahi duena igo beharko luke Joldik, ezti? Bai, noski, baietz, baina bai gustatuko litzaidake hemen ez da, edo saioan zehar apuntate egin diren gauza oso garrantzitsu bat, gauza garrantzitsu desberdinak. Alde batetik Ibanek aipatu egin duen adibidez bere prozedura psikologikoa izan zela eta urteak eraman behar izan zituen. Eta hori ikusteraztea oso garrantzitsua da, zen eta askotan, ez da, ipintzen dugu, gero nik igotzen dut, nire argazkia eta egiten dugu eta egiten dugu tailertxo bat, ez, hau, horrelako erasoa jasotzen dituzunean, gero eman behar den prozedura luzea da, eta gainera psikologikoa izan behar da, eta non laguntza behar dutenak. Eta hori oso garrantzitsua da ikusteraztea. Beste aldetik, ez da Marioren aitak aipatu egin duena hezkuntza emozionala, ze garrantzitsua den. Ze garrantzitsua den hezkuntza emozionala izatea eskoletan, eta hori baita ere gustatuko ditzaidake azpimarratzea eta letra larriz ipintzea. Eta gero beste aldetik aipatzen dena, eta uste dut garrantzitsua dela indarkeriei buruz edo ziberindarkeriei buruz hitz egiten dugunean elkargurutze ikuspuntu bat zertatzea. Hau da, hitz egitea azken finean oratzean, dagoela indarkeria, baina indarkeria zergaitik. Indarkeria homofoa delako, adibidez Ibanek aipatzen zuen modun. Izan alda transfoboa baita ere, eta kasu honetan, dela emakume izateagatik eta hipersexualizazioaren gorputzaren gaikin lotuta, eta horri buruz indarkeri simbolikoa lan hitz egin behar dugu, ezta? Lehena ondo identifikatzea. Bai, eta hitzak erabiltzea, ezta? Horrezagatik uste dut espazio hau edo mai inguru hau, da espazio oso garrantzitsu bat, identifikatzea, ikustera eramatea, eta ikustea eta ipintzea pizkanaka zeri buruz gaude hitz egiten, eta indarkeri desberdinak daude zela. Marte Hilda telesailan oso argi ikusten da, nola Martik edozer gauza egin dezakeen bere masturbazioaren bideoa zabaldu ez dadin.
Olako edukia duten bideoak oso azkar zabaltzen dira, eta badakigu ere oso mingarriak izan daitezkela. Hori jakin arren, umeek, gazteek, nerabeek, badakite haien pribatutasuna bermatzen? Ez, azten direnean, batean daukagu erreminta bat oso potentea dena eta azten garen erabiltzen, eta sartzen gara guztiarekin behiranik izan ditut hainbat egoera, non umeek kontatzen zidaten, adibidez TikToken, ipintzen zutera haien zenbaki pertsonala, hori ipinita TikToken, eta gaude hitz egiten 9 urteko umeak. Zeran, badakizu zer noraino altzen zaren zure esposizio pertsonala eta pribatea duzuna, ez dakite, klaro. Horrezegaitik, klaro, lehen ipintzen genuen, hezkuntza emozionala, baina gaur egun izan beharko litzateke hezkuntza emozional digitala. Zergaitik ezen, eta jadanik sartuta gaude zen mundu digitalean. Jadanik gure erlazioak bertan dauz, harremanak bertan egiten dugu, eta txiki-txikitatik ikusten ari gaude, eta nik ikusten ari naiz, nola 8 urtekin jadanik guztiz daude sartuta bertan. Ordan lehenetik sartu egin behar gara, eta lehenetik hitz egin eta harremanak nola sortzen diren, nola gure bizitza, pribatu igen aldezako, noraino heldu algaren, zer motatako, ondoriek izan alditugun. Eta hori beharrezkoa da, baina lehenetik hitz egitea eta formakuntzak bereziak ematea honi buruz. Kalean ere, sare sozialetan egiten den bullying sexualari buruzko esperientziak kontatu dizkigute. Ez etxegu ziberbullying kasua, eta guk ez etxegun kasu izan da neska bate bialduza ezela bideo pertsonal batzuk, ez dakit, bera masturbetan edo lan, eta bizo hori bera bialduzaren konfiantzazko pertsona bate, eta beste pertsona barrek rulau gintzaren bidizue, eta gure herritik ikusten bastante. Erlazio sexualak egin nahi zuen, eta fotopoia bat bidali zuen, eta rulo, Instagrametik eskola osoan. Azkenean bullyingare bai konsideratzea beste pertsonaik komentaioak itia eta hola igual aurpegira esango etzen iskionak, eta azkenean bai izan dare bai neska eta hola indizkiela holako hainbat komentaio gehien bat mutia ere ingo iskiela, klaro, baino nik identzun izan ditutenak holakoak izan diala. Ez maten dauk gaur egun sare sozialen bitartez pribatasun hori apurtzeko baimena dakagula moduan, eta ez dugula errespetatzen. Neska horrek dioena horrela da. Ematen du erabiltzaileek ez dutela zertan errespetatu behar besteen pribatutasuna. Bai, hori da. Nik jasaten dut askotan Instagrametik eraso asko, eta ez didate agian nire nire pertsona ez dute ikusten. Ikuste dute profil bat eta haren kontra egitu dute atzeko pertsona ikusi gabe, eta gehienetan beste profilak dira anonimoak, eta bueno, bai. Bai, Arregi, ongi etorri eta eskerrik asko. Eskerrik gaur gurean izateagatik. LGTBIQ+ kolektiboa izaten da askotan bullyingaren jomugan egoten den kolektibo bat. Transexuala izateagatik zuk lehenengo eskolan eta gero sare sozialetan jasan duzu bullyinga. Noiz hasi zen amets gaiztoa? Nik 10 urtetaraino nire bizitza oso ona gogoratzen dut, baina gero bigarren hezkuntzan hastean, eskola gehiagorekin sartzean, nire identitatea pixkat izkotatu egin behar izan nuen, pertsona askok ni ezagutzen nindutelako, baina nik ez nuen inor ezagutzen, nire lehengo eskolakoak soilik, eta oso latz izan zen, nire hilea moztu behar izan nuen, komentario askorengatik, eta bai... Ahozko erasoak bakarrik ziren? Ahozko erasoak, bai, momentuz bai. Eta nola bizitzen da hori, irainak egunero? Gazte batek nola darama hori? Hasieran oso gaizki ikusten nituen, baina gero egunerokotasunean barneratu nituen, eta mozorro bat egin nuen nire bizitzarekin. Mozorro bat zure identitateari uko egin zenion? Bai, hori da. Horrek dakarren guztiarekin? Zer suposatu zuen? Ni beranduago hasi nintzen nire prozesorekin,
txikitan nire gurasoak eta familiak beti izan du oso barneratua ni nor nintzen, eta beti utziat gonak erabiltzen, hilea luzea eukitzen, baina eskolan adibidez ikusi dudala ez dagoela ondo ikusita. Beti izango naizela desberdina, eta horrek nire burua kanporatzea ez dit inoiz utzi. Mehi nortzuk ziren jazarleak? Beti mutilak izan dira, beti kolektiboan, ez dira bakarrik etortzen, beti heteroak dira, futbolean jolasten duten mutilak, eta, bai. Ikusi dugu askok ez dietela gurasoei ezer esaten. Zure kasua da? Nik ez nien ezer esaten direktuan, baina bai notetan ikusten zen, nola etxean portatzen nintzen, eta holako gauzak, eta azkenean, ni bizitzasoan psikologora joan izan behar naiz, eta psikologak nire gurasoi gauza asko kontatu die. Eskola aldatzeko aukera planteatu zen? Bai, baina nik beldur asko nuen, ze nire momentu okerrena izan zen eskola berriekin aurkitzean. Orduan, niretzat, nire betiko lagunekin egotea oso garrantzitsua zen. Eta ze momentutan egin zenuen klik eta esan zenuen, nire identitatea, benetako identitatea alde batera utzi dut, ez noa izatera benetan naizen hori? Bai, bigarren hezkuntza bukatu nuenean, esan zidaten ez nuela balio batxilergoa egiteko, eta batxilergoa utzi nuen, eta azafata titulua atera nuen hemen Bilbon. Eta horri izan zen lehenengo aldia mundura abiatu nintzala, eta nire begiak lehenengo aldiz argia ikusi zutela. Horri izan zinen benetako zu. Bai. Eskolan jazarpena bukatu zen, baina sare sozialetan hasi zen. Bai, orduan izan zen ni benetan nor nintzen esan nuen lehenengo aldia, gurasuek bazekitela esan zidaten, ez zuten txartzat hartu, nire lagunek baita ondo hartu zuten, baina publikoki egin nuenean nire sare sozialetan komentario asko jasan ditut, bai, eta anonimoki, eriotz, bai. Ze gomendio emango zenioke ziberbullyinga pairatzen ari den ziberbullyingaren biktima bati? Salatzeko esango nioke. Salatzeko ez bakarrik etxean salatu, ikastolan salatu, eta edonon salatu ze badaude pertsonak lagun zaitzaketenak eta ez daude bakarrik. Eskerrik asko, benetan. Bai, gurekin zure testigantza partekatzeagatik. Txanponaren alde bat ikusi dugu biktimen aldea, baina bada beste aldea, erasotzaileen aldea. Nortzuk dira, zein da haien profila eta zergatik egiten dutena. Ni erasotzailea zen txuloa. Ere goratzen dut erasotzaile hori beste ikasle batzuei ere erasotzen zituela. Ez bakarrik niri. Azken finean, ziren ikastolan populareak, graziosoak egiten zituen pertsonak. Gehien bat ikustetena da, sare sozialetan jendeak asko erabiltzeula ziberbullyingantzat taula, jendeak ez da konstiente dalako beste pertsona aurpegira etzen niolako esango gauza horiek taula, orduan erabiltza dituzu sare sozialak gauza horiek etxateko ezela.
Ziberbullyinga egin zuen neska bai zen pizka batzula horrela, nire herritik ikusten da dela como prepotentea eta holan eta daudroetan sartuta eta horrela, baina como que hori ez dozu espera, sabes? Eta ez genekien pertsona hori egiteko kapaz izango zela, ez que zen betiko neska bat. Askotan erasotzaileak biktima izan dira. Aurretik, Alex, zergatik ematen da rol aldaketa hori? Rolak aldatzen dira jolasa jarraitzen duelako. Azkenean, norgehiagoka horretan, boterea hartu, galdu eta jolas horretan, deitxagatik. Azkenean, naiz eta amaitu, jolasa jarraitzen du. Hurrengo kurtzoan, beste solaskide berriak etortzen dira, gelari buelta emateko, aukera daukagu, eta, azkenean, batzutan, ume hauek urtero pairatu dituzte, zenbait irain eta mespresuak, eta momentu batean ikusten dute beraien aukera, joulasari hori buelta emateko, eta sentitzeko ere beste zer sentitu zuten. Erasotzaileei buruzko beste hausnarketa bat ere utzi digu Francisco, Marioren aitak. El bullying es algo que sí que se habla más y se comenta más en la sociedad, pero aún así sigue ahí como en un segundo plano. De hecho, nos preocupa más si nuestro hijo es acosado que si nuestro hijo es el acosador. Si del colegio nos llaman para decirnos que nuestro hijo está metiéndose con alguien, la respuesta es no, mi hijo no. Entonces, tenemos que ser un poco conscientes de que puede estar en los dos sitios y hay que trabajar desde los dos sitios. Alex, egia da Francisco esaten duena, kosta egiten da guraso baldin bazara onartzea zure semea edo alaba erasotzailea izan daitekela? Bai, kostatzen da. Inork ez du nahi hori pentsatu eta inork ez du nahi hori onartu. Beraz, normalean, edo zer gertatzen denean, askotan ikusten da, gurasoek esaten dute, nire semeak ez da izan. Gauza bat ondo egin duenean, baina gauza txarrato edo arraro bat ikusten duenean beti ez atzera botatzen gara. Ziur nire umea izan dela, benetan, ez dakit, igual, demora uste txiko dutia egoera aldatzen edo mesua aldatzen den, baina umearekin ezertzea hitz egitea asko kostatzen zaigu. Zuk erasotzaileekin lan egiten duzu, hor eroso zaude, zergatik da hain garrantzitsua erasotzaileekin eta haien familiekin lan egitea? Beti zentratu egin gara biktimetan, beti. Eta nik uste dut, berba da, dela urte batzuk normalagoa esen, baina ikusi dugu biktimetan beti zentratzen garenean, azkenean ez dugu arazoa konpontzen. Ni beti berdina esaten dut, arazoa, horrela, maiuskulekin arazoa nor dauka. Ze biktima eskolara joaten da, bere bizitza egiten saiatzen da, eta bapaten momentu batean erasotzai bat agertzen da. Norekin landu behar dugu orduan, erasotzaileekin landu behar da, baina ez dugu itzoin behar zeo zer gertatu arte, hori lehen arazoak gertatu baino lehen landu behar dugun gauza bat da. Lehen itxegin da asko formakuntza emozionalari buruz, oso garrantzitsua da hau. Hori ez badugu lantzen edo bakarrik lantzen badugu ja arazoak hasi direnean berandu gabiltza, oso berandu. Jarraian, Nagore Zamarreñoren testigantza eskainiko dizuegu. Bera, irakaslea da eta 12 urteko ikasle batek eraso egin zion. Eta neska batek, talde horretako neska batek hartu zuen bere kontrako erasoaren lidergoa. 2011-2012 urtean, irakasle gisa egoen eskola batean, eta bertan klaseak ematen dituen maila desberdinetan. Eta ezagon bereziki DBH-ko gela bat oso konfliktiboa, eta ni bertan klaseak ematen hasi nintzen eta asko posatzen zitzaidan. Segituan konturatu nintzen, gela horretan zegoela aurreko ikasturtean, goraera bat eukin nuen ikasle batekin bertan zegoela, eta segituan konturatu nintzen bere jarrera eta berak zeukan eragina gelarekiko. Eta orduan, berak lider negatibo bezala jokatzen zuen gela barruan, besteak manipulatzen zituen eta nahi zuen lekura eramaten zituen. Beraz, ni klasean sartzen nintzenean, denak zuten zeuden, ez ziren iziltzen, batzuk lehioan, ni invisible izango banitz bezala.
Gauzak horrela, azeburu batean, hortikan urrian edo horrela, bazkari familiar batean, ere zenide baten bitartez, komentatzen dit nire arpegia eta nire bikotearena ezaguna egiten zitzaiola, eta orduan, berak sare sozialak zituen eta erakusten digu bertan zer gertatzen zen. Eta orduan horre ireki zen mundu virtual bat guztiz ez ezaguna zena bai guretzat, niretzat eta baita zentroarentzat ere. Bertan, DBH-ko gela honetako hainbat ikasle, den komentarioak aurkitu genituen, iraina klase orduetan konektatzen ziren, guk klaseak ematen genituenean, argazkiak ateratzen zituzten guk arbelean zerbait idazten genuenean, puta gorda, edo puto kulo, eta horrelako itxusiak. Beste adibidez, beste irakasleen kasuan, putas lesbianas de mierda. Mundu virtuala guretzat guztiz ez ezaguna zen eta ez geneukan nola sartu, ez? Gauza da, hau gertatu eta neurri hauek martxan jarri zirenean, gelara sartzen zinenean giroa oraindikan okertuagoa zegoen. Eta iritsi zen momentu bat ezinezkoa zena klase ematea. Niri kriston eragina egin zidan eta ansiedade puntu bat eduki nuen. Gauetan ametsa aiztoak eukitzen dituen, asko kostatzen zitzaidan eta bakarrikan goizetan esnatzen nintzenean eta pentsatzea sartu behar nuela gela horretan eta eskolara joan behar nuela, kriston atzera botatzen zidan. Joan nintzen medikura, kontatu nion gertatutako guztia, bezaletikan ikusten nuelako ere zentroak ez zuela erantzunkizun handirik hartzen eta gauza jarraitzen zirelako berdin egiten. Eta orduan segituan baja eman zidan eta ikasturte hori bajan egon nintzen. Nik bere garaian lotxatuta nengoen, kulpa ere sentitzen nuen, gertatutakoarekin eta jasotako irainak eta argazkiak eta komentarioekin, eta nik eraman nuen oso isilean. Eta lehenengo gauza esango nukeena da beste kideekin, beste irakasleekin, inkluso klaustroan, eskolan bertan, lehen hori azaltzea eta erasoren berri ematea. Nik uste dut oso importantea dela. Berriz ere, mezu bera, ze garrantzitsua den kontatzea etxean eta baita ere kontatzea irakasleari. Eskolan gertatzen baitira ziberbullying kasuak. Eta eskola eremua oso ondo ezagutzen dute gure urrengo bi gonbidatuak. Ageda Laraudogoitia bere irakaslea da eta ikastolen elkartetik dator berako kontrolatzen duelako, koordinatzen duelako Kiba protokoloa, Gabon, eta Ainara Miranda, abokatua. Ongi etorri, bioi. Zuekin eskola jazarpenaren argazkiari begiratuko diogu. 2008ko txostena dugu horretarako. Non gertatzen da eskola jazarpena? Kasuen 30% ikasgelan izaten da, eta kasuen 20% berriz patioan gertatzen da. Nortzuk dira jazarleak? Kasuen 36an mutilak eta 24an neskak eta mutilak. Eta erasotzaileak, gelakideak izaten dira kasuen 54an eta kurtsokoak 26an. Beraz, eskola jazarpenak uzten digun argazkia hau da. Ikasgelan gertatzen da eta klase bereko mutilen aldetik ematen da. Honen aurrean, Ageda, eskola eremua jomugan jarri behar dugu ziberbullyingaz ari garenean. Bai, dudari gabe. Gure ikastoletan lantzen dugu, hau, sistematikoki, gure ikasleekin, klaseetan, bai zer dan bullyinga, zer ez dan, eta zer egin, ze paper jokatzen duen bakoitzak, eta ze garrantzitsua den bakoitzaren papera, emozioak belantzen ditugu ikasleekin, eta hau sistematikoki egiten dugu. Orduan empatia, gauza asko lantzen ditugu eurekin, eta horrez gain egiten duguna dabe bai, talde bat daukagu, irakasle talde bat, eta gertatzen denean kasu bat, protokolizatuta daukagu ze pausuak eman behar ditugun eta zelan egin jarraipena. Eta hor gurasoak be sartzen ditugu. Protokolo horiek martxan daude, eskola publikoan bizikasi eta ikastolen elkartean berriz Kiba protokoloak, zeintzuk dira protokolo hauek eman dituzten emaitzak?
gu posi gaude, eskuartzeak egitean ikusten dugu kasuen kopuru handi bat bertan bera gelditzen dela, batez ere bullying kasu horiek momentuzkoak, badira momentuzkoak esan nahi du, denpora asko ez badara mate, zaienak dira antxinetik datozenak, hori da gure esperientziak edo esaten diguna, eta, posi gaude, lehenengo, irakasleek badakigulako zer egin behar dugun, ze pausoak jarraitu behar ditugun, badaukagulako protokolo bat badabilela, funtzionatzen duena, emaitzak ematen dituena, kasuak aurrera ateratzen ditugu, gero gurasoen laguntzarekin kontatzen dugu bebai, eta ikusten ari gara ikasle batzuk etortzen direla gugana, ja esatera hau eta hau gertatzen ari da. Eta hori lehen ez zitzaigun gertatzen. Orduan aldatzen ari da ikuslea, eren hori ez erresaten ez duen eren hori, ikuslea hor dago lehen txibatoa, salataria zen, orain ez da salataria? Bada, baina aldatzen ari da. Hori lantzen da asko, zer da salatzea eta zer ez da salatzea. Hori asko lantzen da ikasleekin, eta badaude, baditugu ikasle batzuk, prosozialak edo deitzen ditugunak, empatikoagoak direnak, eta horiek etortzen dira gugana, eta esaten digute, orain dela gutxi gertatu zain niri, etortzea batek esatea, hau eta hau gertatzen ari da honekin. Ondo dago aldaketa hori dagoela jakitea. Behin ziberbullyinga detektatuta, noiz edo nola jo justiziaren gana. Nagore Zamarreñok epaitegitara jo zuen, entzun. Egoera honetan ikusita eskolako giroa berdin jarretzen zuela eta nire egon izin hori eta nire depresio horretan, barruan baneukoen zerbait eta bultzatzen zidan salaketa bat jartzea, bai eskolari eta baita ikasle honen gurasoei. Prozesua oso luzea izan zen, oso luzea, 4 urte eta piko egon nintzen, salaketa jarri nuenetik sententzia jaso nuen arte, lehenengoan galdu egin nuen, hala eta guztiz ere, erabaki nuen bazela momentua bukaraino iritsiko nintzela eta rekurrituko nuela, eta urte bete beranduago azkenean lortu nuen nire duintasuna eta gertatutako guztiaren azaltzea eta azkenean arrazoi ikutzea eta geroztikan eskolak protokolo bat egin zuen. Bere aldeko sententziak duintasuna itzuli zion, baina sareak etengabe aldatzen ari diren zerbait dira, eta sententzia hori duela urte batzuk izan zen, orain ez dakit legeak eguneratu ote diren edo ez, ageda? Bai, Xabier, Gabon. Ainara, barkatu. Legeak aldatu egin dira, egia da, testiguak esan duen bezala, sententzia 2015 urtekoa da, bigarren rekurtsoa, eta urte horretan zigor kodigoak aldaketa jaso zuen, kasualitate urte horretan sartzen dira kodigo penalean internetet bitartez, sare sozialen bitartez egiten diren delituak. Eta horregatik sartzen da ziberbullyinga eta sextinga. Bi delitu horiek 2015 urtean sartzen dira kodigo penalean. Egia da, gizarteak digitalizatu egiten da eta horren inguruan zigor kodea ere amoldatu egiten da eta bi delitu berri horiek sartzen dira. Eta bi delitu horien kasuan sententzia lortzeko frogak nola lortu alditugu? Zaila da. Ezaugarririk garrantzitsuena da, delitu hauetan anonimotasuna da ezaugarririk garrantzitsuena. Eta beste ezaugarri oso garrantzitsuena, jendeak badaki bere mugikorretekan, bere ordenagailutik ezin dutela horrelako delituak egin. Beraz, kanpoko tresnak erabiltzen dituzte. Adibidez, liburutegietan, adibidez, lokutorioetan, orduan galtzen da, rastroa galtzen da. Badaude hala ere, informatiko teknikoak, perito informatikoak, ikusten diren gauzak aztertzen dituztenak, baina batez ere ikusten ez diren datuak aztertzen dituztenak. Eta frogatzen da. Frogak egia da, legez egin behar diren frogak dira, osotasunean, ez da bakarrik elkarrizketa bat hartu behar, baizik eta osotasuneko frogak dira, baina lortzen da. Testiguak esan du, lehenengo sententzia galdu egin zuen, baina errekurtsoa irabazi zuen. Frogak zaila dira, baina sare sozialek ere badituzte ziurtagiriak, badaude plataformak non froga horiek ere eskatu daitezken. Eta zaila izan ere, nik ere jendeari
gomendio egiten diot salatzeko. Eskoletan protokoloek laguntzen dute gauzak aldatuz doaz, eta justiziari dagokionez frogak lortu daitezke eta sententziak irabazi daitezke. Bai, noski. Ere bai. Hemen utzi behar dugu, Ageda, Ainara eta Esti, eskerrik asko, eta eskerrik asko baita saioan zehar parte hartu duten lagun guztiei ere. Ekin eta eten ziberbullyinga. Gabon pasa, eta laster arte.